John Scofield gitarra joleak eta Gerald Clayton pianistak jazz improvisaziozko elkarrizketa musikal librea eskainiko dute ostegunean. Esperientzia eta sentsibilitatea nahastuz, biko estatubatuarrak jazzaren nazioarteko eguna ospatuko du Donostian. Ikusle bakar batentzat sortutako obra izanik, Ikaro ikuskizunak publikoa eta eszenaren arteko harremana eraldatzen du. Emanaldi bakoitzean, Daniele Finzi Paskak pertsona bat aukeratzen du parte hartzaile aktibo izateko. Gainerako ikusleak buaier gisa utziz. Itxaropenari eta antiheroien figurari buruzko gogoeta poetikoa da, esperientzia pertsonaletik abiatua. Pedro Salaberriren Lizarrara bidaia erakusketak paisaia oroimenaren bidez berrinterpretatzen du, begirada pertsonal eta piktoriko batetik. Lurraldea geografia sentimental bihurtzen du eta paisaia sormen prozesuaren metafora. Yo soy Dulcinea del Toboso. Paloma San Basiliok Don Quixote Mantxakoa obrako Dulcinea pertsonaia berrasmatu du izen bereko antzezlanean. Pianoan Julio Aguad lagunduela ahots propio aldarrikatzen du. Umorearen eta emozioaren bidez, idealizazioari eta perfekzioaren mitoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Solo el que ensaya lo absurdo es capaz de conquistar lo imposible. Guau plataformak euskal literaturaren hilabetea ospatuko du. 5 emakumezko idazleen eleberriak audioliburu formatuan eskainiz. Astez aste belaunaldi desberdinetako egileen lan bana argitaratuko da. Miren Amurizaren Playback jada entzungai dago, eta gaurtik aurrera Uxue Alberdiren hetero novela ere eskuragarri izango da. Biak gainera egileen ahotsetan. Laruko blokeek ez dute umetan marrazten genituen etxeen antzik. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.